Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula, jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, kristauazi bihurtzen duzu martirien odola. Egizuaren Carlos Luanga santuak eta lagunek beren odolaz busti zuten elizaren alorrak eman dezala beti ugari kristau uzta. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pedro apostoluaren bigarren epistolaren hasiera. Simon Pedrok, Jesu Kristoren morroi eta apostolu naizen honek, Jesu Kristo gure jainko eta salbatzailearen zuzentasunari esker, guk bezalako sinismen baliotsua iritsi duzuen hoi. Grazia eta pakea haunditu daitezela zuengan, jainkoaren eta Jesu Kristo gure jaunaren ezaguerari esker. Jainkoaren indarrak eman digu, bizira eta jainko zaletasunera daraman guztia, bere aintzaz eta indarrez deitu gaituena ezaguteraziz. Horrela, bete dizkigu agintzari eder eta handiak, eta hoien bidez jainkoaren izatean parte izan dezakezuen. Grina txarrengatik munduan dagoen ustelkeriari ihes eginez. Horregatik, egin ahalak egin behar dituzue, zuen fedearekin zintzotasuna elkartzeko. Zintzotasunarekin jakintzarekin neurribidea, neurribidearekin iraupena, iraupenarekin jainko zaletasuna, jainko zaletasunarekin elkarren maitasuna, elkarren maitasunarekin goi maitasuna. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Ene jainko zugan nago sendo. Ene jainko zugan. Goi-goikoaren babespean zaudena, guztiz ahaltsuaren itzalpean bizi zerana. Ene jainko zugan nago sendo. Esaiozu jaunari, zu zaitut iesleku eta gaztelu. Ene jainko zugan nago sendo. Ene jainko zugan nago sendo. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus parabolatan hitz egiten hasi zitzaien apaiz nagusiei, idazlariei eta zaharrei. Gizon batek mahasti bat landatu zuen, esiz inguratu, tolare bat egin eta dorre bat eraiki zuen, eta nekazari batzuei eman zien errentan, eta bera urrutira joan zen. Bere garaian morroi bat bidali zuen nekazariengana, mahastiko fruitutik berari zegozkion hartzekoak jasotzera, baina haiek heldu, jo eta esku hutsik bidali zuten. Berriro beste morroi bat bidali zien, eta buruan jo eta ikaragarriak esan zizkioten. Beste bat bidali zien orduan, eta hura hil egin zuten. Beste asko ere bidali zituen, eta batzuk jo, besteak hil egin zituzten. Bazuen oraindik seme bat, bere seme maitea, eta azkenik ura bera bidali zien. Bere baitarako esanez, izango diote begirune nere semeari, baina nekazari haiek honela esan zioten elkarri. Hori da oinordekoa, goazen eta hil dezagun, eta gurea izango da ondarea. Heldu zioten eta hil egin zuten, eta mahastitik kanpora bota. Zer egingo du mahasti jabeak? Joan eta galdu egingo ditu nekazariak, eta mahastia beste batzuei emango die. Ez alduzu irakurri liburu santuan, etxegileek baztertutako harria, berori gertatu da giltzarria.
jaunak egin du hori gure begien harrigarri. Jesus preso hartu nahian zebiltzan, ohartu ziren haientzat esan zuela parabola hori, baina beldu zioten herriari eta Jesus utzirik alde egin zuten. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak martiri talde bat ospatzen du. Pentsatu behar dugu, martiritzak garrantzia handia izan duela kristautasunaren hasieratik. Jesusek nolabait ere halako profezia egin zuen, esanez, ni pertsegitu naute, zuek ere pertsegituko zaituzte. Ez baita ikaslea maisua baino gehiago. Horregatik Jesusek bere ikasleei esan zien, bai, izango zituztela adiskideak, izango zituztela etxeak, batez ere esanez toki askotan onartuko zituztela, baino baita ere izango zituztela pertsekuzioak. Are gehiago, baita ere apostoluei esan zien bere kalizetik edatea, ea nahi zuten edo prest zeuden bere kalizetik edateko, nolabait ere esanez, haiei ere tokatuko zitzaiela halako heriotza. Apostolu guztik bat izan ezik, hau da, Joan izan ezik, gaineko guztik martiri hil egin zituzten. Eta hasieran, Elizaren hasieran, eta lehenengo mendeetan, batez ere martirien egunak ospatzen ziren. Bazekitelako, seguro, naiz eta haien defektuak eta pekatuak eta izango zituzten, denek bezala, baina bazekiten seguru haiek zeruan zeudela. Horregatik, martiriak ospatzen hasi ziren hasieratik. Eta kristautasunean garrantzi handi eman izan zaio, batez ere konsideratzen delako alde batetik jangoikoaren doai berezi bat, martiritza ez dugu ikusten, halako heroi batzuk izango badira bezala, edo bataila batean ez dakizte gauzak egin dituzten soldadu bati domin bat, medaila bat jartzen zaion bezala, baizik eta ikusten dugu gu bezalako gizakiak zirela. Bildurra sentituko zuten, zailtasuna, mina, gauza asko, eta beren ahuleziak, beren defektuak izango zituzten, baino jangoikoak eman izan dien doai berezi hori, martiritzaren doaia. Eta doai horrekin aitortzen diote munduari zenbaterainoko fedea izan zuten. Hau da, ze konbentzimendua zeukaten, nahiago izan zutela, haien odola isuri jangoikoari bizkarra eman baino lehenago. Eta hasieratik esan izan zen, martirien odola izaten zela kristau berrien hazi. Martiria asko egoten ziren tokitan, gero halako indarra hartzen zuela baita ere fedeak haien ejemplu horri esker, batez ere jangoikoaren graziak egiten zuen eraginaz haien ejemplu horien esker. Eta gaurkoan ospatzen ditugu Ugandako martiri talde bat. Hain zuzen ere, San Carlos Luanga, bera izaten da beti lehenengo aipatzen dena, eta beste zenbait martiri hil izan zituztenak Ugandan, hango errege batek, alde batetik, fede kontua, baino baita ere kastidadearen kontra haiek erabili nahi izan zituen, eta ok ez zuten egin nahi izan erregearen borondatea, baizik eta jaunaren aurretik, eta horregatik hil egin zituen erregek. Uganda, pentsatu behar dugu, garai hartan justo kristautasuna, 9. mendeen eta kristautasuna hasiera zegoan. Afrikako kontinentean, iparraldea bai, kristaua izan duzan, hasiera, esan genezake, erromatar imperioko parte bat baizen, eta San Agustin bat, edo San Zipriano bat, edo Afrikarrak ziren, gaur egun Tunez eta Argelia eta inguru hortakoak, Egiptoko Elizak ere garrantzi handia izan duzuen hasieran, eta gaur egun ere badaude hasieratik, gehiengoa musulmana da, baina badago kristau talde bat, Etiopiako kristauak ere izan duzuten halako indar berezi bat hasiera hartan, eta gaur egun badaude ere, han kristauak, baino gero, esan genezake, kontinentean, Afrika barren aldean, ez zela aiatu kristautasuna azkeneko mendeetaraino. Ja, esploradoreak, kolonizadoreak eta joateekin batera baita ere misionariak aiatu ziren eta orduntxe hasi zen. Horregatik, Eliz gaztea da
Afrikakoa, baino oso bizirik dagoena. Niri zenbait aldiz tokatu izan zait, Afrikako barnekaldeko zenbait tokitan egotea, eta oso eliz bizia da. Eta aurrenekotakoak izan duzidan gaur ospatzen ari geran martiri horiek. Haien testigantzak, haien odol isurtze horrek izugarrizko eragin mesedegarria ukizuen baita ere hango evangelizaziorako. Gaurkoan eskatzen diegu haiei ere indarra eta laguntza. Gu gauden momentun, gu gauden tokin, baita ere jangoikoak eman dezaigula fede hori eta argi eta grazi hori. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan bereziki, beren fedearen motibuz atxegituta bizi diran kristau guztien alde. Jangoikoak indarra eman dezaien, eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Jose Juan Larralde, Carmen Baraibar, Jose Mari Raskin eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Arritzazu jauna, gure eskaintza eta eskariak eta egizu Ugandako martiri santuei pekatu egitea baino hiltzea nahiago izateko grazia eman zenien bezala, gu ere gauza guztien gainetik zuretzat bakarrik bizi gaitezela eta zerbitzari zintzo izan zure aldarean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko guztidun betireko horri. Kristori jarraituz, Carlos Luanga eta Ugandeako martiri santuek zure izena aitortzeko isuri zuten odolak argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu eta indartsu egiten indarri gabea zure testigu izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin lurrean beti eta beti goresten zaitugu zuri jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santutasun guztiaren iturri, egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue
eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz hartu berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu dituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Jose Juan Larralde, Carmen Baraibar, Jose Mari Razkin, Andres Zestau, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztio betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko baita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santua izan bedik zure izena, etor bedik zure erreinoa, egite izuzera zeruan bezala urrean ere, imaitu gaur egunontako horia, markatu bere zorak, gure zorren barriatzen dukero, eta ez dutetan daman, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai duzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin maio zue pakea elkarri. Hangoikoaren bitlotxa, Una hemen jangoikoaren bitotxona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak.
momentu hartu dugu jauna, zure martiri sartuen garaipena ospatuz. Egizu, haiek oinazeak jasateko sakramentu honetan arkitu zuten indarrak, eman dezaigula guri ere, oraingo nekeen artean, fede eta maitasun iraunkorra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berenka zaitzatela jaiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.